Eta hori zoritxarrez, egualdiak ez efektu asko laguntzen, orduan hemen dituko gara, eta beti musikariak prest gaude festarako, orduan gure patroia da, Santa Cecilia eta fotuko dugu bat. Mil esker tortxagatik, eta hasiko gara kale gira batekin, Kaxarrot. Gure artistaekin, arain segundo, musikalean egin.
eta bukatzeko gero jarrituko dute beste taldeak, egingo dugu egun da Santina Meina.
bakoitzarekin, bai? Bilatu bakoitzarena, eta venga. Zuanekin!